Egon edo ez egon da Joseba Tapia musikariaren bakarkako 9. lana. Donostian aurkeztu du, Koldo Izagirrerekin batera. Diskoa 10 kantuz osatuta dago, denak Izagirreren testuekin. Egon edo ez egon grabatzeko 9 musikarik eta 3 abeslarik hartu dute parte. Gure ohiko bandarekin, 10 lagun gehiago estenatokian, eta gonbidatu ditugu beste saxo jole bat, likoi jole bat, eta gero orkesta bat. Tinkarnatus orkestak 3 kantu jo ditu, eta haien gainean kantatu dut nik, eta hoxe 10 kantu horrelaxe. Titulotan askotan oso zuzenak diagaiak, gero barruan ez dirain, ez dakit HT, ematen du ez dakit pa. Danak hola dira asko, zikinaga, zikuñaga, ironia, badago, umore asko dago, badago baita ere kantu barnerako iagori, gudazkenez, eta denak dia oso ritmikoak azkenian. Kenduta orkestaren 3 horiek, hor ageri da Gernika suntxitu eta ondorenean Gordobil izeneko batek sinatua datorren poema motx bat, baina oso poema hunkigarria eta gogorra, eta hori orkestarekin egin dugu, baina bestela taldearekin inditugunetan oso ritmikoak, kumbia, tango, tipo hortako zeak atea zaizkigu. Hasiera apirilean 28an hasiera emango diogu Donostian Victoria Eugenian. Eta gainera kontzertu berezi bat izatea nahi dugu eta gonbidatuko ditugu diskoan parte hartu duten denak, gehi gonbidaturen bat edo beste. Gure asmoa da asteko hiriburu guztietan eman, eta gero asmoa daukagu hemendik kanpoan ere jaialdietan eta aurkezteko.